Teorian gelditzea. Ze, hau irakurrita eta kompetentzia buruzko dosar informazio irakurrita ikusko tosuten dugu gutxi ongo litzakela doz ez da hona. Teorian dano irutu zaitu zondo eta ideala eta bar. Baina gero, arriskua hain zuzen, nire ustez da, hori praktikara zera matea eta benetako iraultza batez egitea horretan. Ez? Eta iraultza, nire ustez etorri behar da, iraultza personal batetik. Eta ez, ikastetxea goitu bera iraultza bakarrik, oezik. Hor, zeberegin bat daukaten pertsona guztiak eta protagonista guztiak, bai ikasle, irakasle, bai hezkuntz komunitatea osatzen dugu guzti eta bai irakas, guraso, zein zuzendari da, denok iraultza pertsonal batetik pasatzea, ez? Nire ustez hori da, ba, benetan honen arrakasta bilatzeko modua. Bakoitzak transmititu behar duen hori, benetan sinistea eta bere araian pasatzea eta berak esperimentatzen, ez da? Kompetentzia horiek eta lehenik eta behin bere kompetentzia ohartzea eta hortaz lan sakon bat egitea. Eta nik ikusten dudana da, irakasle jendearen artean ere badagoela horrelako behar bat eta goze bat edo garri bat hori lantzeko eta utxune hori aspalditik ikusten dutela irakasleek eta horren bila, zerbaiten bila bada bidela jendea. Eta gainera, bere kasa bide hori jorratzen da bilen jendea irizte zaigu adibidez guri, ez da? Eta nik sinisten dut benetan hortan dagoela arrakastaren giltza. Bakoitzak bere transformazio personal bat egitetik eta gero hortik etorriko da ikastetxearen transformazioa eta hizkuntza komunitatearen transformazioa da hitza. Bizitzako, enplegurako, enplegurako. Bizitza, sentidu. Zabale, bai, bai, bai. Enplegurako, ja, murriztuz, esparru lanposturako bai. Murriztuz, langile bat hautatzen denean, profesional on bat hautatu nahi denean, edo zein esparrotan, zurean adibidez, ba, zubi, ba, eskatuko dizute hemen argien egoteko, ba, hemen egoteko kompetentzia espezifiko batzuk profesional da zela. Baina hori bezain importantea izango da zure enpresarentzat oroar, kompetentzia horako horiek zer hori nio garatuta dazkatzen, pentsatzen kapazitatea daukazu eta etengabe ikasten ikasteko kapazitatea daukazu. Komunikazio dena, zalantzarik, oso garbia da zure funtzioan. Baina ez zurean bakarrik, baizik, oroar, gaur egun edozein enplegurako komunikatzen jakitea, gauzak adierazten jakitea, hitzez, eta era, desberen teknologiak erabiliz da bar, oso importantea da. Elkarrekin bizitzen jakitea, esaidaztu gaur egun lanpostu batean, ez bali badakizu elkarrekin lan egiten, eta empatia, eta onartzen bestearen zeak, eta norbere izatean ekilibrio horreka emozional hori ez bali badakizu, ekintzaile izatea, iniziatibai. Hau da, dira azken batean, kompetentzia horrekorrak bizitzarako edozin arlotan, ezin beste baita ere enplegurako tan. Zu irakasle moduan, fansare nolabait behatzen eta feedbacka ematen, ume horri edo gazti horri, bai ikusitako kompetentzia orokorren inguruan. Orduan, kualitatiboki be, egon daiteke, oinarrizko balorazio bat, pizka jakiteko pertsona hori, daraman prozesu hortan, non dagoen eta zer nolako evoluzioa lortzen ari da. Ba, bukaraldera, espero da nagur gutxora bera horretan, non kokatzen da. Bai? Baina nik pentsatzen dut, ezin dugula planteatu kompetentzien ebaluazioa balen edukien bezala, edukiekin egiten zen bezala. Nik uste dut, bat ere kompetentzia orokorren, oraintxe hemen komentatzen ari garenak, elkarrekin bizi eta zera guzti horrekin, topatu behar ditugula, bagian bi mototako ebaluazioa, kualitatibo eta kuantitatibo izan behar dela, eta oso ondo be txertatuta eta integratuta edukiak eta kompetentzien artean. Nik uste dut, dena den, pentsaten dut, dala gaur egun ondiokan, ba, gehiago indartu edo gehiago sakontzeko gaia. Ez bakarrik kurrikulean beste aspektu guztia. Eta horrek eskatzen du, ba, irakasleen formazioa aserakoa eta etengabekoa ere, ba,
beste modu batera planteatzea. Eta, bueno, baita izan duz, da, nik uste dute momentu egokia dela, ze Europa mailako goi mailako irakaskuntzako esparruaren berantolak eta Bolonia dela eta, hau gordoko gaukera, ba, diu, ba, bueno, ez da bai egiteke, ze planteamentu egin datorren, baina realitate bat da, horre aldatuko du. Eta, horren barruan, batez ere, gero, irakaskuntzan arituko diren profesionalen, prestakuntzaz, ari direnak, edo fakultatea, edo irakaskuntzan eskola, planteatu behar dute serioan, ez dala bakarrik errantolatzea, zera, urteak eta arloak eta bat, baizik eta ze funtzio berri behar, bete behar dute irakaskuntzan profesional berri horiek. Eta hori arabera hori izan behar da beste informazio iturri bat. Eta gogo eta hori egin behar du maila orokorrea, baina baita maila lokalea. Hemen eta gaur gure gizartea zer eskatzen dion eskolari. Eta hori aurre eramateko nolako profesionala behar ditugu eta horretarako ze prestakuntza behar duten.